13 koronavirus kasu berri atzeman dira Nafarroan azken egunean. Nafarroko gobernuak toki erakundek eta elkartek koronavirusan zeharri hildako personak agurtzeko eta haien omenaldi egiteko ekitaldiak antolatzea sustatu dute. Landagarapenak eta 12 entitatek lankidetza akordioa sinatu dute Nafarroko nekazaritzako elikagaiak sustatzeko koronavirusa dela eta. Gobernuak alokairurako 15 etxebizitza gaitu ditu Lizarrako erietxe zaharrean. Iruñako udalak bezeroarekiko harremaneren alde egiten du tokiko merkataritza eta ostalaritza laguntzeko udal kanpainaren azken espotean. 3 hilabetez, kanpaina honek koronavirusaren ondorioek sektorean eragin dituzten kezkak eta ziurgabetasunak partekatuko ditu. Nilsak 550.000 euroko inbertsio egingo du oroz betelun 2021 araztegi berri bat jartzeko. Migratzaileak lan arlotik kanpo uzteko helburua duten kanpaina arrazista eta xenofobak salatu ditu Santos kontseilariak. Maeztu kontseilaria Fiteroko bainu etxeko arduradunak hartu ditu pandemian zehar instalazioak eskuzabaltasunez utzi izana eskertzeko. Herriberriko antzerki jaialdiak disiplina anitzeko programazioa aurkeztu du Nafarroko konpainientzako protagonismoarekin. Gaur asteazkena salgai jarriko dira, uztailaren 17tik abuztuaren 2 egingo diren saioen sarrerak. Aurtengo goiburua Espainiako poesiatik Europako antzerki garaikidera da. Nafarroak 13 koronavirus kasu berri zenbatu ditu azken ordutan, aurreko egunean baino 7 gutxiago, hoietatik bat atzemandako fokoekin du lotura. Igoera horren bilakaeraren inguruan zuhurtziaz jokatzeko deia egin du Carlos Artuondo osasun zuzendari nagusiak. Egunotan itxaron behar da kontaktu hoietatik kasu berririk ateratzen den ikusteko esan du. Osasun departamentuan lantzen ari den arakatze sistema baloratu du, gero eta kontaktu gehiago detektatzen ditugu eta sintoma positiboa da, aurrera egiten ari garela eta gure jarraipen sistema hobetzea lortzen ari garela. Osasuneko zuzendari nagusiak adierazi duenez igoera txiki hoiek gertatzen jarraituko dute, iaz saihestezina dira, baina garrantzitsua da nola erantzuten dugun haien aurrean. Eta oraingo honetan lasai egon gaitezke behar bezala erantzuten ari garelako. Kasuak ahalik eta azkarren identifikatuz persona guztiei PCR eginez, baita zuzeneko kontaktuei ere eta hortik aurrera esan daiteke egoera kontrolpean dagoela. Nafarroko gobernuak toki erakundek eta elkartek koronavirusan zehar hildako personak agurtzeko eta haiei omenaldia egiteko ekitaldiak antolatzea sustatu dute. Lan talde bat sortu da galeraren errealitatea ezagutzera emateko eta personei dolu prozesua egin ahal izatea erraisteko. Nafarroko gobernuak Nafarroko udalerrien eta kontzejoen federazioak eta elkarte ezberdinek Nafarroan transiziorako batzordean sortutako ekimenaren bidez doluari buruzko lan talde bat sortu dute eta pandemian zehar hildako eta ekitaldi guztiak etenda geratzearen ondorioz agurrik jaso gabe persona guztiak agurtzea, oroitzea eta haien omenaldi egitea proposatu dute. Landagarapeneko eta ingurumeneko departamentuak eta foru erkidegoan nekazaritzako elikagaien komerzializazioan diharduten 12 entitatetako ordezkariek produktu horiek sustatzeko akordioa izenpetu dute. Koronavirusak eragindako egoera dela eta, hain zuzen ere, kaltetunei emanen zaie lehentasuna. Gazta, ardoa, behi eta ardi haragia eta barazki freskoak. Nafarroko gobernuaren aldetik Itziar Gomez kontseilariak izenpetu du akordioa, gainerako sinatzailea dira, David Gil Alkanpotik, Inés Méndez BM Supermerkatua, Juan Francisco Trillo Carrefour, Javier Galdós El Corte Inglés Hipercor, José Antonio Yela Eroski, Philip Grau Leclerc, Inma Elkano Nafarroko Merkatari Elkartea, Juan Carlos Mañu Arakinen Gremioa, Ana Beriain Nafarroko Ostalaritza eta Turismo Elkartea, María Ángeles Rodríguez Nafarroko Ostalaritza Enpresa Txikien Elkartea, Ignacio Idoate Erresumako Jatetxeen Elkartea eta Natalia Bellostas Intia Enpresa Publikoko zuzendari kudeatzailea. Akordioak dionez, alegina egin izanagatik ere zenbait ekoizpenen salmentak gutxitu egin dira. Ostalaritza, sukaldaritza eta kafetegiek
kanalak eta merkaturatze zirkuitu laburrek, tokiko merkatuak ustiategian eginiko salmenta eta bar behera egitearen ondorioz, eta beraz, aterabidea eman behar zaio ekoizpen sektoreari, elikagaien kateko begi aulenari bere biziko kaltea jasan ez dezan. Akordiori jarraikiz, merkaturatzaile guztiek konpromiso hartu dute Nafarroko nekazaritzako elikadura produktuak eta tokiko hornitzaileak ezagutarazteko, sustapen eta sendotze ekintzen bidez. Etxean jaten dugu, etxekoa jaten dugu kanpaina instituzionalaren ildotik. Akordioa 2020 urtean egonen da indarrean, baina urte luzatzeko aukera izanen da sinatzaileak ados jarriz gero. Saltoki handi ez den bezain batean sinatzaileen konpromisoa produktu horiek gehiago erostea da, txandakatze eta salmenta hobetu ditzaken bertze edozein neurri ere ezarririk. Horretarako, beren guneak erabiliko dituzte, ahal bada, saltokien sarreran, bertze sail eta erakustokietan aurkitu daitekena iragarriz. Tokiko produktuei buruzko 2 kanpaina monografiko ere eginen dira urtero. Merkatari txikiek ere Nafarroko merkatari elkarteak ordezkaturik akordioaren oinarrizko printzipioak betetzeko konpromiso hartu dute ostalaritzaren sektorea bezala. Bigarrenak gainera bertze konpromiso bat erantzi du, ekitaldiak antolatzea, elikadura markak ezik ardoenak eta alkohol graduazio handiko edarienak ere sustatzeko bertzea bertze. Gainera akordioaren bidez, sinatzaile konpromiso hartu dute beren establezimenduen bitartez, Reino Gourmet markarekin lan egiten duten edo etorkizunean hala egin dezaketen Nafar hornitzailei babesa emateko. Markaren konpromisoa adosten diren sustapen kanpainen gastuak beren gain hartzea eta behar diren informazioa trebakuntza eta zabalkundea ematen laguntzea da. Ildo horretan oroitarazi beharra dago foru erkidegoaren kalitate ziurtagiria duten nekazaritzako elikadura produktuei babesa emateko asmoz, Nafarroko gobernuak 2007an sorturiko marka dela Reino Gourmet. Haren helburua kalitatezko ekoizpenei eta Nafarroko jatorriari loturiko baloreak transmititzea da, baitere tokiko produktuak artisautzakoak eta autoktonoak haien kontrola eta egiaztagiria, landa ekonomia, lurralde oreka, karbono aztarna eta jasangarritasuna bertzea bertze. Reino Gourmeten sustatzaile eta kudeatzailea Intia da, Nafarroko teknologien eta nekazaritzako elikagaien azpiegituren institutua, elkarte anonimoa, landagarapeneko eta ingurumeneko departamentuaren erakunde instrumentala. Garrantzitsua iruditzen zait azpimarratzea Reino Gourmetenak ezik, Nafarroako nekazaritzako elikagai guztiak ere sustatu behar ditugula eta bereziki COVID-19 krisia eta oreka kanalaren itxierak gehien kalteatu dituztenak. Hau dira gazta, ardoa, behi eta ardi okela eta barazki freskoak. Gainera, pandemiaren bilakaeraren arabera produktu hauek aldatu behar izango direla zehazten du akordioak, momentu bakoitzean behar handiena dutenen merkaturatzea indartzeko. Gure ustez, COVID-19ko krisia dela eta oreka kanalaren eta merkaturatze zirkuitu laburren itxierak beharrezkoa egiten du ekoizpen sektoreari irteera ematea. Elikadura katearen mailarik ahulenari kaltetatuago izan ez dadin. Amaitzeko eta sinadura ekitaldi honetan Nafarroko produktuak merkaturatzen parte hartzen duten eragile guztiak ados jarri izana, azpimarratu nahi dut, tokiko produktua eta gure jatorri deiturak eta adierazpen geografiko babestuak defendatzearen aldeko apostu irmoa egiten ari bait gara. Gaur egun, inoiz baino gehiago, gure produktuak sustatzea beharrezkoa da. Bereziki, kalitate bereziak dutenak eta elikagaien sektorearen ekoizpen sarea tokiko nekazaritzako aniztasun osoan garatzen laguntzen dutenak. Nafarroko gobernuko bigarren lehendakariorde eta etxebizitza arloko arduraduna Jose Maria Ierdik Lizarrako ospital zaharraren zahar berritzea bisitatu du. Eraikin horretan 15 etxebizitza eraiki dira eta hala foru komunitateko alokairuko parke publiko handitu da. Obra Nasubintza Sozietate Publikoak egin du, herri horretako alde zaharra
berroneratzeko programaren barruan. Denbora luzea daramagu une honen zain eta jada heldu da une hori. Horra, Iruñako udalak hiriko merkataritza eta ostalaritza laguntzeko sortu duen azken bideoren esaldia. Gaur egun bizi dugun normaltasun berriaren baitan. Bideoak amaiera eman dio koronavirusaren krisia dela, hasi zenetik tokiko merkataritza eta ostalaritza sektorearen garrantzia aitortu eta hiriko establezimenduetan kontsumitzea sustatzeko egindako ekintzen kanpainari. Iruña Press kanpainako 30 segundoko espotean, merkatari eta ostalariek ageri dira haien establezimenduetako persianak igotzen, garbitzen, erakusleio eta apalategiak ordenatzen eta bezeroen zain, zeinek irribarre batekin eskertzen baitiete haien lana eta profesionaltasuna. Deseskalatzea eta faseak amaitu dira eta hemendik aurrera egoera berri honetara egokitu beharko dute galdutako denbora berreskuratzeko. AdWords komunikazionek diseinatu du kanpaina eta sare sozialen naiz bitarteko digitalen bidez hedatuko dute. Azken 3 hilabetetan, merkataritzak eta ostalaritzak komunikazio eta irudi kanpaina honek azpimarratu dituen etapak bizi izan dituzte. Iruña geldirik, adi eta pres egonda oraingo unera iritsi arte ekin. Horretara, zeinak hasiera ematen baitio, establezimenduei bultzada berria emanen dien bide berriari. Hori guztia tokiko eta auzoko merkataritza eta ostalaritzari begira, zeinak bezero fidelak baititu, betiko denda eta tabernen etorkizunaz kezkatuta itzuli eta dendei lagun egin nahi dieten hoiek, aurreko hilabetetan bizitako une txarren ondoren berpizten laguntzeko. Merkataritzari eta ostalaritzari emandako babesaz gain, kontsumoa sustatzeko eta koronavirusaren krisiaren ondorioak arintzeko neurri ekonomikoak ere hartu dituzte. Udaleko azken osoko bilkuran ordenantza fiskalen aldaketa bat onetsi zuten, zeinaren bitartez urte amaierara bitarte ez baitute kobratuko bide publikoan ostalaritza terrazak ezartzagatik ordaindu beharrekoa. Halaber, maiatzaren amaierako osoko bilkuran 2020ko udala aurrekontuaren zenbait aldaketa onetsi zituzten, besteak beste, batkakotx 8 milioi euro merkataritzari eta ostalaritzari zuzendutako diru laguntza eta laguntzetarako. Hoietatik 800.000 euro bideratuko dituzte kontsumoa sustatzeko bonoetarako eta 1.000 euro establezimendu seguruak bermatzeko diru laguntzetarako. Era berean, Iruñako udala merkataritza eta ostalaritzarekin elkarlanean aritu da azken hilabeteotan eta besteak beste, enpresek naiz norbanakoek koronavirusari aurre egiteko 3 dimentsioan inprimatutako 500 bat aurpegirako babes pantalla banatu ditu. Eta plastikozko 26.000 non-touch ukitu gabe gailu banatu ditu establezimenduetan, esku higienea mantentzeko segurtasun elementu gisara. Hoiekin arriskuri gabe ateak ireki, txirrinaio edo datafono naiz kutxazain automatikoen zenbakiak sakatu alizateko. Martxoaren bukaran udalak Iruña geldirik kanpainaren lehen bideoa abiatu zuen eta horretan sektorearekin partekatzen zuen kezka eman nahi zuen aditzera. Une horretan establezimendu gehienak itxirik eta etorkizuna zalantzaz beterik baitzegoen. Hainbat ekintza egin ziren besteak beste udalak webikoitza pamplona.es udal webgunea hiriko establezimendu guztiei zuzendutako online erakusleio bihurtu zuen. Eta bertan adierazi zuten zeintzuk zeuden zabalik eta zeintzuk zuten urruneko salmenta sistemaren bat itxita egon arren. Horrez gain, udalaren webgunea eta sare sozialak itxitako saltoki eta ostalaritza establezimenduak herritarrekin egoteko topaleku izan ziren, bertan jarri izan baitzuten sensazioak, ilusioak eta etorkizunerako planak partekatzeko bideo mezuak. Apirilaren erdian eta saltokia partzialki abiatzea jomuga zegoela Iruña adi bideoa abiatu eta kanpainaren 2. zati publikoa egin zuten. Oraindik ateak zabaltzerik ez zuten saltokiak ardaz zituenak. 30 segundoko spot berri batek jaso zituen dendari gehienen, hoietako asko autonomoak, sentipenak ala funtsezko zerbitzu izateagatik ireki behar izan zutenak, nola itxirik baina jardunera itzultzea prestatzen ari ziren gainerakoenak.
Maiatzean deseskalatzearen faseak hasi baino egun batzuk lehenago Iruña Press bideoak berriz irekitzeko ilusio hori irudikatzen zuen. Establezimentuetan edukiera, murrizketak eta higiene, naiz segurtasun neurriak ezartzen zituen etapa batean. Horrela udalak herritarrei dei egiten zien taberna eta kafetegien berrabiatzean parte hartzezaten, baita auzoko saltokien birmoldaketan eta bir sortzean ere egoera sozioekonomikoari aurre egite aldera. Nilsa Sozietate Publikoak lurraldearen kohezioko departamentura atxikita dagoenak Oroz Betelun araztegi berria eraikitzea aurreikusita du eta 2021 urtean funtzionamenduan hasiko da. Lanen kostua 550.652 eurokoa izango da eta saneamendu kanonaren bidez finantzatuko da. Sozietate Publikoko proiektuen arloko lantaldeak udaletxeari aurkeztu dio araztegiaren instalazioarekin batera ura bertaraino eramateko ponpaketa estazio bat egitea aurreikusten duen proiektua. Araztegia, NA 240 errepidearen eskuineko ertzaren 8,5 kilometroan dagoen lurzati batean egonen da, alde batean bidea duela eta bertzean itoizko urtegia. Urtea bukatu baino lehen hasiko dira proiektua eraikitzen, lanek 6 hilabete iraunen dute eta batez beste segundoko 0,69 litroko emaria ekartzea ahalbidetuko du. Instalazioan onar daiteken gehiena segunduko 4,84 litro direlarik. Ustez ez da arazorik izanen loi gehiegi pilatzagatik ekaitzak edo eurite bortitzak daudenean ere emaria ez baita izaten segundoko 1,76 litrotik gorakoa. 200 biztanle baino gutxiagoko herri orotan arazteko oinarrizko instalazioa dituzteneten ere araztegiak egiteko Nilsaren egitasmoaren barnean dago proiektua. Gaur egun, Nafarroko herritarren 1,81 besterik ez dira saneamendu osoko sistema bat ez dutenak. Sakabanaturiko herriak dira eta ingurumenaren gaineko inpaktu oso txikia da, isuritako etxeetatik etortzen baita eta organikoa izaten baita, industriaren zama kaltegarririk gabe. Oroz Betelun 153 biztanle daude erroldaturik eta Aurre Pirinioetako eskualdean dago. 2004tik IM-OFF dekantazio depositu bat dagoan hondakin urak arazteko proiektu berriak arazte sistema osoa emanen dio herriari eta oraingo deposituaren ondoan ponpaketa estazio bat egitea aurreikusten du. Migrazio politiketako eta justiziako kontseilariak Eduardo Santosek salatu du martxan dagoela kanpaina bat enpresei baita Nafarrokoi ere gutunak bidaltzeko bertze herrialdetako personen ordez berton jaiotakoek kontratatzeko eskatuz. Jokabide hori arrazista eta xenofoboa dela adierazi du Santos kontseilariak eta esan du haren jatorria aitortu ezinezko interesa bultzaturik mamuak aizatzeko interesa dela. Krisi garaietan errua migratzailei botatzen saiatzen direnena. Eskubide sozialetako kontseilari Mari Carmen Maeztuk atzo goizean hartu ditu Fiteroko bainu etxeko arduradunak koronabirusa dela eta erakundeak eskainitako lankidetza personalki eskertze aldera instalazioak esku zabaltasunez utzi baitzuten. Fiteroko bainuetxearen izenean bertan izan dira Rosa Mari Redondo administrazio kontseiluko lehendakaria, Rafael Felices kontseilari delegatua, Raimundo Azpilkueta zentroko zuzendaria eta Jose Antonio Llorente bainuetxeko zuzendari medikoa. Kontseilariarekin batera berriz Inés Frances egon da, personen autonomia eta garapenaren Nafarroko agentziako zuzendaria. Dakigun moduan, bainuetxeak ohiko jarduera aldatu zuen Erriberako zonako adinekoen egoitzetako personak koronabirusan positibo eman eta ospitaleratu beharrik ez zutenak artatzeko. Apirilaren 6tik maiatzaren 28 bitarte zonako 7 herritako 29 persona egon ziren bertan. Erriberriko antzerki jaialdiak 21. edizio ospatuko du uztailaren 17tik abuztuaren 2 bitartean eta aurtengoa diziplina anitzeko programazio izango da. Osasun segurtasuna bermatzeko neurriak eta sektoreak Nafarroan antzerkiri eman nahi dion bultzada direla eta. Gainera aurten protagonistak foru komunitateko konpainiak izango dira. Aurtengo edizioaren goiburua honako hau da. Espainiako poesiatik Europako antzerki garaikidera.
Emozioak dastatzeko garaia da. Jatorrira itzuli eta berezkoa dena zaintzeko. Idiazabal gazta garaia da. Etxean, etxeko produktuak. Nafarroako gobernua. Reino Gourmet. 2 metro amets egiteko. Sintomak badituzu isolatu etxean eta deitu berehala osasun etxera. Mantendu distantzia eta ezinezkoa bada. Erabili maskara, eskuak maiz ondo garbitu. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Onerako siesta bat egiteko oso lasai egon behar duzu. Lasai egoteko beti, zure aseguruak Laboral Kutxan. Aukeratu Nafarroako produktuak. Onura zuretzat, onura gure lurrarentzat. Etxean, etxeko produktuak. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.